Ester, aurrekoen oso jinkan hona egin zenuten. Bai. Bai. Gaur beste horren beste? Bai. Litorra ikusi duzue? Bai. Bai, Begi Ea gurea. Gurea da garrantzitsuna. Hartu leku mesedez, Ester. Eta beste horren beste behar dugu aurretik abiatuko zarie, aurretik amaitzen duzuen eta sailkapena zuzenien lortu. Bi marrazkiak hortxe. Tipula. Tipula, lehenengoan. Intxaurra. Marigorringoa. Marigorringoa edo amona mantangorria, oso ondo. Oso marrazki politiak ikusi dituko eta horren imintziokan gaude. Lapikoa. Palomitak, krispetak. Aldat, hori da. Pizza zen. Bizikleta. Spinning. Spinnina bai, bikain hartu lekua. Eta letra eurira iritsi gara. Kalean ibiltzeko beharko dituzu. Zapata ez da. Zapatillak. Ez? Hankak. Ez? Izan zinteken baino ez da erantzuna. Prakak. Prakak, bai! Oso ondo, denporarekin iritsi zaretelako, Ruben eta Ester. Bikain, Kikeri Ester, zure marrazkiak oso politak iruditu zaizkio. Bai. Bai, esan zu, oso marrazki politak iruditu ditugu. Bai. Oso ondo egon dielako, Artista. egiz izan. Ondo, Kristonak eta Rubenek. Pizzan, pasentzi bari geratzen Ja, zera. pues... Zukaldi nahi txezu bai, Bai, pizza, bai. pizza, pasentzirik ez daukagu pizzarako. Bai. Hori bai, ondo. Eta kalean ibiltzeko, bai, prakak, hankak, gauzasko behar ditugu. Puntuek emone aurretik galdera bat egin nahi nioke aurkezle jaunari. Zer ezberdintasun dauzuk badakizula spinning eta ziklinen artean? Spinning da euskara batua, eta ziklin da Tolosako euskara. Oso ondo. Bai. 24 segundu zuek sobran eta 4 kontzeptu. 104, txaluk danontzat! Bai, eta hori izan behar dut. Txaluk danontzat. Tolosak ziklina egiten da. Eta Tolosatik ateratzen zara eta jende galdetzen. Zuk ziklina egiten dut, mundu guztia. Spinning. Ez da ziklin, Kike, spinning da, ez ziklin da. Tolosan ziklin da. Han eta Maialen zuek zer spinning edo ziklin? Guk spinning. Spinning, itxasuie. Bueno, aurreko urtean. Bai, basauzie forman eta? Ez, bueno. Bai, musiki egaz hor da. spinning itxen eta gustora. Bueno, orduen etxarete beldurtuko gure jinkanaren aurrien. A ver. Hemen musiketxo falta egiz esan, konzentratu egin bergarako, nor zungo da? Ni. Haupa Maialen, sortarik onena. Ia puntuak biltzen ditugun, alik eta berdin dute iristeko markagailuak. Babi marrazkiak, hortxe aukeratu nahi zune Maialen azteko. Pertsona bat. Arbitroa. Ez? Txistua. Ez, hotz. Aboseadoria. Bai, bosolaria, ongi. Oso ondo. Gogoan. Elurra. Gertu. Elur maluta. Ez. Izarra. Ez, beste erabatea edo... Nahi bazu pasa, edo Maialen. aldatu, nahi baduzu. Izotza zen. Ez gara horretu ibili, baina... Maialen. Pompak. Globua. Globua, bai. Pistolia. Bai, baina... Hartu lekue. Bai, plater tiroketa zen, platerik ez dugu ikusi, eta hauxe kontzeptua orain. Langileak galdu nahi ez duena. Dirua. Hori ere ez, baina ez Animoa. da erantzuna. Langileak. Nomina! Nomina zen erantzuna. Ai, Nomina, bai. Izotza edalontzi bat edo Maialen oso ondo egon da, bai, elurretik edo abiatu gara. Plater tiroketa platera bota, pum-pum, gero, ondo.
Eta lehenengo internazionalien Marsek esan zaren moduen munduko langileria guztiari animo, bebai? Nominazen bai animo beztu galdu bier. Bigaz geratuko gara, 40 puntu! Eta aldeak sortu zezkego ikusi. Iruñean 150 puntu, Aizarotzen eta Berueten 184 puntu, eta Antzuolan 70. Urrengo fasera, Ruben eta Ester!